Bizitzan behin, sarritan, gure buruari galdetzen diogu zer garen eta zer egiten dugun. Pertsona, talde, zein jendarte gisara egin ohi gara galdera horiek. Zer gara? Zergatik hasi genuen bide hau? Zer elikatzen du gure jatorrizko abiapuntua egunero? Ahotsik gabekoen ahotsa izateko egin ginen gu. Zenbat gara? 4, 1, 3, 5, 7... Galdera horiekin eraikitzen dugun erantzun kolektibo bat gara. Zer gara, zenbat gara, zergatik egiten dugu egiten duguna. Nortasuna azken batean, gure buruarekin eta jendartearekin osatzen dugun amaierarik gabeko elkarrizketa bat da. Eta bilaketa horretan, paperezko ispilu zatikatu batean egunero islatzen gara. Egunkari batek, gure segurtasunak zalantzan jarri eta, aldi berean, nortasunak berresteko funtzioa du. Mundua ikusteko modu bat da, eta munduak gu ikustekoa. Jendartearekin harremana eraikitzeko modu bat. Azken batean, galdera askori ematen diegun erantzun amankomuna gara. Hori besterik ez, eta hori guztia. Guri ere ordea, erantzunak topatu genituenean galderak aldatu zizkiguten. Orain, galdera berriak ditugu, ataka erabakiorrak eta hauei erantzun garaikideak eman nahi dizkiegu. Gure burua kontatu, gure jendarteari nortasun kolektiboa eman eta herri gisara ditugun erronkei erantzunak bilatzen jarraitu. 10.000 lagun behar ditugu etorkizuna kontatzeko. 10.000, zu eta ni. Eguneroko elkarrizketa honek zentzua izaten jarraitu dezan. Herri eta jendarte gisara ditugun galderek erantzunak izaten jarrai dezaten. Papera, uinak eta teknologia berriak barne bilduko dituen herri narrazio kolektibo bat gara. Zatian zati eraikia, horriz horri kontatua. Herrian hitz honen ispilu izateko jaio ginelako, eta horrela egiten jarraitu nahi dugulako. Bide horretan jarraitzen dugu, egunero, gure baliabideekin. 10.000 lagun behar ditugu, etorkizuna kontatzeko. 10.000, zu eta ni.